Etxe desjabetzen arazoen aurrean, Euskal Herria Bilduk honakoa proposatzen du. Hipoteka exekuzioak bertan bera utziko dira. Finantza erakundeak jabetza eskumenak dituen erakunde publikoen esku ustea proposatzen da. Etxe bizitza horren erabilera eta okuposioa alokairu sozialaren bidez kudeatuko da. Finantza erakundeek hipotekak emateko orduan duten jarrera aztertzea eta arduragabekeriaz jokatu denean, erantzunkizuna onar dezaten eskatuko zaie. Ardura horiek zehazteko, etxe bizitza eskumenak dituzten erakundeek arautu eta zigortzeko eskumenak izango dituzte. Hipotekaren ordainketaren ezohiko etetea ezartzea hala eskatzen duten pertsonen inguruan honako hau proposatzen dugu. Hipotekaren ordainketa aldi jakin batean uztea. Kaltetuak ez du etxe bizitza lagako eta bankuari alokairu soziala ordaintzeko konpromisoa hartuko du. Arrazoi objektiboak desagertzen direnean eta familiak aurreko egoerara bueltatzen direnean, alokairua ordaintzeari utziko litzaioke eta hipoteka ordaintzeari berrekin.